An overall Pues mañana va a wrap ser up intenso el and día. then open to, Poner atención 3 horas es, ¿no? Y mañana las ponencias más a tarde. Y nos vamos a atajar en la comida. ¿Eh? Es que lo de romper filas, lo de romper filas, no sé si Arriba. romper filas, no sé si Esto guay porque ya... Sí, lo venía pensando. Bueno, Eso Joaquín, es mucho mejor. ven para mi verita, Esa parte a mí si no me pudre. que está muy bien, ¿eh? La verdad que la tarde está estupenda, sí. Pensaba que hay un montón de gente que no conozco de historia. La gente que ha preguntado, Sí. por ejemplo, la que ha venido con los deberes hechos. Bueno, voy a empezar con un pequeño resumen, así como que nos sitúe, y luego también una pregunta mía, resumen, otra de Pero Elena, habla también de y ese luego caso. abrimos al público. Bueno, vamos a ir empezando. Ongi, hasiko gara, ez dugulako berandu bukatu nahi. Bueno, la manera en la que vamos a organizar... Eta oraingo solasaldia honela antolatuko dugu. Bi galdera egingo ditugu, bina, Beatrizek eta biok, eta gero zuek ere galderak egiteko aukera emango dugu tarte bat zabalduz, eta horrela amaituko dugu gaurko saioarekin. Una pequeña intervención tratando también como de... Ni hasiko naiz, eta saiatuko naiz ere pixka bat laburpen bat egiten, eta gaurko antolamenduaren egitura zere hitz egingo dut, modu kronologikoan antolatuta geneukan. Aimar Arriolak 87 aipatu digu, data ikoniko gisa, noski beste data batzuk ere aipatu ditu gero, Espainiuren tailerra eta barra aipatu ditu, baina gero 89ra pasagara, Rachel Weissen eskutik, Habanako 3. bienalari buruz hitz egin digu, eta 91, 92, Joakinen hitz eskutik. Baita ere, bi gai lotu nahi nituen, nolabait elkarren artean lotuta zaudela iruditu zaidalako Rachel Weisz eta Aimar Arriolaren artean. Ikusi dute puntu bat, Rachel, pixka bat ulertzen duzu, ezta? Bai, batez ere, une batekin lotuta, bada mementu bat, instant bat, utopikoa, ia lehenengoz gertatzen den zerbait da, batez ere Pepe Espaliuren kasu horretan, oso interesgarria iruditu zait, nola esan duen Aimarrek zerbait espontaneoa izan zen, nola etzen izan programatutako zerbait, eta nola ia modu espontaneoan sortu zen. Nola horrek eman zion bide, horri ez, eskultura tailer bat zenak, horri eman zion bidea, IESaren krisialdiak, txerak, alderdia afektiboak, elkartasun maila horrek, nolabait provokatu zuen ekintza hori, ez da? Eta bestalde, une horretan, topiko gisa eta instant batean, iaia eraisten arien zerbait bezala, Rachelek ederki esan duen bezala, Habanako bienalean badago zama programatiko oso astuna, badago ere gauza diplomatiko politiko hori guztia bienalaren egituraren euskarri gisa. Eta horrek egin zuen posible, hain zuzen ere, Habanako bienala gertatu ahal izatea, eta Habanako 3. bienal horrek hildo berriak zabaltzea baita egitura horrekiko kritikoak izango zirenak, bazuelako saretze politikori guztia atzean. Beraz, interesatzen zitzaidan hori batetik programatikotasun eza edo programan ez egote hori,
modu espontaneoan gertatzea, arte eta iesaren arteko harreman hori, horrela gertatzen ari delako, bizitza horrela gertatzen delako ere, eta baita nola Habanako Bienalean badagoen kontzientzia bat, baina baita ere sortzen ari diren gauza berriak. Eta hain zuzen, bi horiekin lotuta galdetzen nion nire buruari, ea zein bide eskaintzen zuen arte garaikideak une horretan. Zer eskaintzen zion? Kubari, periferiako testu inguru horri, ertzetatik zer eskaintzen zion? Baina baita ere, lurralde geopolitiko gisa gerra hotzaren garaitan, zer eskaintzen zuen arte garaikideak Habanako Bienala gainera oso herrikoia zen, ezta? Hori esaten zenuen, Rachel, eta gero zure hiriburuari buruz, barkatu zure izenburuari buruz, Aimar, ikusteko zailtasun horri buruz hitz egin duzu, ez? Edo horri egiten diozu erreferentzia, eta zuk, Joaquin, hain zuzen, esaten duzu zaila dena dela orain alditi begiratzea, ez da? Orain alditi begiratzen dugu eta ez dugu ikusten zer ari den gertatzen maila politikoan, eta hori dela beti arte garaikidearen erronka. Beraz, galdera, zein bide, zein tresna eskaintzen ditu arte garaikidea delako gertutik begiratzeko zailtasun horretatik eta aurrera begiratzeko nahi horretatik, ezta? Aimar, igual. Sí, no sé. No sé si soy capaz de responder a... Tira, ez dakit gai izango naizen, nik aurkeztuanarekin lotuta erantzuteko, zer eskaintzen zuen arte garaikideak ezakitakian zehaztu beharko genuke ere, zer ulertzen dugu arte garaikide horrekin. Eta ikerketaren testu inguruan, berrikuste horretan, maila metodologikoan, nik ez nituen elkarrizketak egin, han egon ziren guztiekin, apetatxoagoa izan nintzen, eta bai, denbora pasa nuen, eta elkarrizketak izan nituen batzuekin, Peparekin, Gemarekin, batzuekin, ez denekin. Eta denetan bai, motivazioei buruz hitz egiten nuen, gertatu zenari buruz, eta denetan bai antzematen zela eragin bat, eta interes bat ikusten zer baldintza eskaintzen zituen ez dakit arte garaikideak hainbeste, baina bai artelekuk. Eta agian artea izan daiteke bestelako denborazkotasun bat eskain dezakeen hori, ez da? Denboraren berregiturak eta moduko bat gertatzen den hori izatea, ez da? Ez dakite... Bizka bat hori buruatza zaigote prontoan. I feel like the answer would be either very short. Ba ezakit erantzuna oso laburra izango den edo egunak emango ditudan galderari erantzuteko. Important to me about the Biennale in 1989 was that it had not yet 89ko bienalari dagokionez nire ustez garrantzitsua dagoen elementua da, eta da etzekola profesionalizatuta erakusketa gisa. Beraz, energia sortu zen artistekin gertatzen ari zen horretaz. Erakusketa artearen sorkuntza horretaz sortu zen. Ez zen erakusketa bat bere horretan. Gero horri noski bira eman zitzaion, baina energia sortu zen solas horretaz. Artisten artean gertatzen ari den solas horretatik, hiriaren, kritikoen, sistema politikoen eta artisten arteko solas horretatik. Beraz, zentzu horretan bada espontaneoa edo bat-batekoa, baita ere soziala. Eta hori artean gertatzen da
hain zuzen ere artearen ezaugarri horiengatik. Azken batean badirudielako baieztapenak egin beharrean galderak egiten dituela, irekita dauden galdera potoloak. Eta nire ustez, une zehatz horrek duen garrantzia berezia da, dena zegoela jokoan, eta benetan gero gertatu zena izan zela profesionalizatuagoa zen proiektua, eta hasieran espontaneoa izan zen. Si no yo, Bai, nik esan nahi nuena funtsean nire hitzaldian zehar izan da monopolio egoera bat gertatzen denean zentzu zenonaren inguruan ari naiz. Bazterkeria batzuk gertatzen direla eta horrexegatik ezin direla gai batzuk aipatu, ezin dira gai hori jorratu, ez erakundeetan, ez artean, eta istorio honetan denok parte hartzen dugu. Oso zaila da eztabaida batzuetarako lekuak sortzea, gotorlekuak direlako azkenean. Adibidez, Espainian 82ko trantsizioan gertatu zen bezala. Bai, esaten dugu autokritika egiten ari ginela, baina ez da inbeste autokritika bat. Nik ezak zer gertatuko litzateken berriro garai hortan egongo bagina, ziurrenik gauza berbera gertatuko lirateke. Azken batean, realitateak erakusten digu, bazegoela jendea jartzen posizio batean, zeinetan ezin zen inolako aitorpenik egin. Ez zutelako inolako babesik, ahaztu erresonantziak, ez zutelako inolako babesik. Gizarteak ez zuen inolako aukerarik zentzu horretan, ez gaituta zegoen arte proposamen batzuk txertatzeko, ezin zuten integratu jende horrek egiten zuena. Ordezkape batzuk egiten zituzten, hortxe zeuden horiek. Nunca maizekin gertatu dena, adibidez ez da, edo egin dena, desadostasun askorekin egin diren gauzak. Esatea artearen enuntziazioa ez datorrela soilik erakundetatik, mugimenduetatik ere atorrela, haiek ere ordezkapena behar dutela, beste gune batzuk daudela eta behar direla. Hori, une jakin batean posible da, baina beste une batzuetan, trantsizioan, adibidez, eta abar, hori ez zen posible jendeak ez zuen aukera hori. Bai, Leireren galderari berriro eutxiz eta gian pixka bat fortzatuz, gai batzuk hasieratik aipatu ditugu ia, eta egia da gu programa hau prestatu genuenean, gonbidapenak egin genituenean, erakusketa jakin batzuk genituela gogoan, eta horren atzean egitura batzuk daudela, horiek eusteko, baina zuei entzun da, Están detrás, ¿no? argi geratu dira, zuzen ere horiek, atzean dauden egitura horiek, batzuek periferiakoak dira, beren kasuan, baina atzean daudea UGT, Junta Andaluzia, Artalekun Gipuzkoako Foru Aldundia, Labanako Bienalaren atzean Reitxelek agertu du eta Iban de la Nuezek zehaztu du horren atzean dagoen tresna politiko, struktural eta ekonomiko guztia. Onerako eta txarrerako. Beraz, badirudi, denbora guztian ari garela hitz egiten lotura horietaz, eta niri behintzat etortzen zitzaidana zen despolitizazio hori edo politikoaren desagertze hori. Aimarrek aipatu du, ez da?
espontaneitate hori, ez hasieran ez zegoen politizatuta, baina zegoen sentiberatasun bat, eta horrela sortu zen eta horrela bultzatu zuen artelekuk, nahiz eta etzen kalkulatua izan, bai, zegoela testu inguru bat, eta zeudela baldintza batzuk, aukera batzuk hori sortzeko, BNV-ren kasuan ere, gauza bera bere hasiera horietan, iruditzen zaizu despolitizazio oso fuerte badagoela, baina zuk esan duzu, Joakin, hasieran kritika pilpilean zegoela, kolektiboekin lan egiten zenean, Sevillan, arteari zegokionez. Beraz, periferiakoa den horren, Donosti eta Sevilla, Donostia ezberdina, baina Sevilla ez duk esan duzu periferiako lekua dela, arte garaikidari dagokionez behintzat, edo Amana Europarekin alderatuta, leku horiek eta independentea nola lotzen diren aro batean zeinetan aldaketa handia gertatzen diren baila sozialean, sareak sortzen dira, eta esan dugu, 30 urte igaro dira, denbora asko, beraz, baina nola ikusten dira nozio horiek, testu inguru batzuetan aurrez aurre heltzen dietelako, baina beste batzuetan ez. Beraz, politizazioa edo despolitizazioa artearekin lotzen denean, nola kudeatu horren 30 urte, uste dut galdera Leirerenaren oso antzekoa zela. Zer nolako kontzientzia politiko zegoen garai hartan orainaldikoa. Noski, erraza da pentsatzea gero zein akats gertatu ziren, nola etzen egon testu inguru kritiko bat, zuk erantzun diozu horri, baina orainaldiaren zein kontzientzia zuten garai hartan. Eta beste bat geratu zait bidean, baina bai agian periferiaren nozio horiek dikotomia modernoetan badirudia aztu egiten ditugula nozio horiek hiperkritikatuta, hiperzalantzatuta odelako, hipereraikiak, eta horrexegatik iruditzen zaigu ez dugula zertan horietara itzuli, eta batean horrelako une garrantzitsuetan, horrelako erakusketetan gertatutakoaren analisia egiten dugunean, badirudi berriro mahai gaina jartzen direla, Niretzat ere harrigarria izan da ikustea nozio horien garrantzia ikustea, uste nuen osongi ezarritan nituela, osongi zehaztuta edo finkatuta, eta batean berriro hor dago, periferiaren gaia, eta tira badakit galdera faena badela. Baina Joakinen kasuan, adibidez, oso gertu izan dugu. BNV beti izan da erreferentzia bat bulegoarentzat, eta zuen posizioa aipatu izan dugu elkarrizketaren batean, zuk gako pare bat eman dituzu, nola egin daiteke lan, egiturak bortxatuta, barkatu badakit asko laburtzen ari naizela, gehiagiak esan duzuna, baina badakitzen jarrera, eta gu saiatzen gara hain zuzen ere ideia hori jarraitzen, nola egin bestela. Ezakit erantzun zehatz bat dagoen, baina zuek independentzia horretatik lan egiten duzuenez. Nahi baduzue jendeari galderak egiteko aukera emango diogu, pentsatzen dut erakundeetan lan egiten duten asko ere egongo direla, eta Bueno, me llamo Anabel Pérez de Aguado naiz eta oso pozik nago hemen nagoelako. Eta nik hausnarketa txiki bat egin nahiko nuke, lehenengo aldia da bozgoran egiten dudala eta agian galduko naiz,
baina iruditzen zaite estetika aitzakia dela edozer gauza esan ahal izateko. Adibidez, burura etortzen zaizkit hainbat filme, karismaz eta edertasunez bete eta dauden aktoreak dituztenak, Habanarekin uste dut antzeko zerbait gertatu zaidala. Agian bilakaera bat egon da. Ni Habanan egon nintzen dola aurreko dola 4 urte edo bienalean, eta iruditu zitzaidan jendeak eta bienalak ez zutela zerikusirik. Habana bada hiri oso eskasa, ez dute esango pobrea denik, baina bai da eskasa, zikina, eta bienala bazen geto elitista baten modukoa. Bertan biztanleak ez zuen parte hartzen. Egia da, lan zoragarriak egin dituztela, fatxadetan, eta abar, baina uste dut estetikak ez gaitora independente egiten, ez da? Uste dut horri ideologia pixka falta dugula artean. You're talking about two completely different historical moments. Bi une historiko oso desberdinez ari zara, 89ko Habana eta 2016koa oso Habana ezberdinak ziren, guztiz ezberdinak. Kuban gertatuen gauzetako bat, ekonomiaren berakadarekin, proiektu politikoarekin gertatutakoak, hain zuzen ere zerikusia izan zuen diru sarrera berriak lortu behar izatearekin, kultura, bide horietako bat zen, turismoa beste bat, eta adibidez produktu biofarmazeutikoak ere. Beraz, Kubak Bilbao efektuaren bigarren bertsioa izan zuen, ez zen gu engine izan, baina hiria bera produktu bihurtu da. Eta hori oso garrantzitsua izan zen, 80ko hamarkadaz geroztik garatu zen politikarako. Eta bienalari buruz esan duzuna, ez dago, uste dute zuk esan duzuna guztiz desartikulatuta dagoela, nik aipatu den aldiaz, gainera uste dut ez dagoela zurekin ados. Azkeneko bienala nire ustez oso bizirik egon zen, aurreko urteetan baina gehiago, agian hirian zehar sakabanatu zelako, hiriko beste guneetara eraman zelako, turista joaten ez diren lekuetara, eta beraz, bazauden arterako erabiltzen ari ziren baliabide batzu, zuk esan duzu denek ez dutela parte hartzen, herritarrek ez dutela parte hartzen, eta bai egia da noski denek ez dute parte hartzen. No es que quede fuera del circuito o no me acercaba. Siguiente. The translator didn't hear you. La traductora no te oíste. She was saying that she was living in La Habana, so she didn't go as a tour. Barkatu, baina mikrofona erabiltzen ez badute ezin dugu itzulpenik egin. Is that from being living there? ¿Hay alguna pregunta? Pues vamos, ¿no? Yo quería hacer ¿Puedo hacer una última pregunta? Egin dezaket azkeneko galdera bat, joan aurretik, oso laburra. Ekimen eta proiektu honen erronketako bat, bazen hain zuzen ere, pentsatzea do ikustea, ea erakusketak tresna bat izan daitezke gertuko iragan horretan pentsatzeko. Ez dakit iruditzen zaizuen lagungarria dela edo distortsionatu egiten duela. Bueno, niri asko lagundu dit. Sí, que me ha ayudado mucho. Bai, niri asko lagundu dit. Beraz, zein da arazoa, gertukotasun hori?
o No, sí. problemas con la exposición como forma? Zer da, erakusketa edo gertukotasun hori zalantzaren arrazoia? Tira, segun ez da, formala den, artelanak dituen, argia duten, gauzak desberdinak dira, ez da? Eta erakusketa bat zer den, pentsatzeko modu asko daude ere bai. Ez da soilik gertakizunak, ekitaldiak edukitzea, zerbait gehiago izan daiteke. Eta kasu honetan, baietz, esango nuke, noski. Bai, modu zabal batean pentsatuko bagenu, ez da? Bai, nik galdetu nahi nizun, Aimar, aipatu duzu irakurketa azaleko hori. Agian, erakusketei ere badiegu horrela heldu. Eta beste erakusketetara horrela gerturatzea ez dakit metodologia gisa erabili duzun, edo gauza epistemologikoa den, baina hori galdetu nahi nizun. Bitartekaritza horri buruz. Ez dakite agian beste modu batera, baina gaur esan duzunaren harira. Bai, agian gaur esan dudan moduan, izan da besterik gabe proposamen epistemologiko bat, irakurketa bat egiteko modu bat. Eta duela urte batzuk, hau esango nukela esango baliate, harrituko nintzateke, baina uste dut, benetan sinisten dut, erakusketaren formatuan, bitarteko bezala. Una exposición, ¿no? Nik ez dut erakusketa bat aurkeztu, nik tailer bat hitz egin dut, aretatik performance kolektiboak, elkarrizketak eratorri ziren. Hubo una sugerencia de... Iradokizuna egin zen idaten, ere kasu hori aipatzeko, erakusketei buruz hitz egiten zen testu inguru honetan, baina egia da, esperientzia hori aztertzeko unean, nik dokumentuen antolaketan, espazializazioan gauzak ulertu nituela, aurretik ikusi ez nituenak, beraz, bai iruditzen zait, espezializazio ariketa horretan, kulturarekin lotutako gaiak, espazializatzeko une horretan, gauzak ikus ditzakegula, lagungarria dela horretarako. Eta ganbarako erakusketaren kasuan, helburua etzen tailerraren esperientzia berrera ikitzea, baina bai tailerraren testuinguruan kokatzea, eta ahalegin bat egon zen, materialki konpentsatzeko, ez da? Esperientzia biltzea, eta erakusketa horrek uste dut, elkarrekin ere parte zen, lortu duzuen, testuinguru konplexuago batean, irakurtzen zen eta egiten zen, eta nik hori ez dut lortu bestela ikusaraztea, idazketaren bitartez eta han aitzitik lortu zuten. ¿Alguna cosa más? Besterik? Leire? Miren? Bai, agian besterik gabe esatea, bihar 11:00 hasiko garela komunikazioekin. Eta arratsaldean 5:00, Katerin, Korin eta Ines izango ditugu, hemen daude 3. Beraz, mila esker gaur etortzagatik eta bihar arte. ¿Alas? Y ahora, perdón, que... Barkatu, zuzait zati ona aipatzea. Orain ardotxo bat hartuko dugu, beraz, geratu nahi baduzue, gonbidatuta zaudete. Orain dator parte divertigarria.